Udalekuak. Zer ote dute udalekuak neskamutikoentzat behin probatu eta gero urtero joan nahi izateko? Zer ote dute udalekuek urte osoan bizipen haiek oroitzeko? Zergatik daude irrikitan berriz udalekuetara joateko? Udalekuek gurasoen babesetik harago esperientziak bizitzeko aukera ematen dute. Eta hori aurren garapenean eta autonomian oso positiboa da. Bestalde, harreman berriak sortzen dituzte eta beldurrak uxatzen laguntzen die. Egoera desberdinetan euskaraz bizitzeko aukera izaten dute, jolasten, atsedenean edo torduetan. Realitate linguistiko desberdinetako neskamutikoak elkartzen dira eta hori guztientzat onuragarria da. Azken finean, euskara eta bizipen positiboak lotzen dituzte eta horrek euskararekiko atxikimenduan onura positiboa dauka. Azken urteotan euskarazko udalekuen eskaintza izugarri ugaritu da. Gaur egun naturan murgiltzeko udalekuak daude, sukaldaritzarekin lotutakoak, urrekintzen inguruan antolatutakoak, kirol udalekuak, bertso udalekuak, itsasoan naiz mendian egiten direnak, ibiltariak. Lagun artean euskaraz murgiltzeko aukera zabala beraz. Gurasoak giltzarri zarete aurrek beren denbora librean eta opor garaian eginen duten ibilbidea marrazteko orduan. Animatu udalekuetan izena ematera. Eman aukera euskararekin abentura ahaztezina bizi dezaten. Eta ez antzi, hizkuntza ez da bakarrik eskolan ikasten, bizitzan ere ikasten da.